etxea zutan da eta zutxioka, txikoka jateia. Hainbeste rapero matxitota bero ikusten ditut egunero. Segi dezagun dantzan, segi dezagun ametxetan, zutani batera, geldi ezinak gera. Zenbat galdera ditu gaur Euskal Herrian, nahiago nuke bihar balitu erdia. Pegasus, COVID positibotasuna, ez. Gauza garrantzitsuekin gatoz, ze euskal pop erradikalak izugarrizko galera izan du. Beraz guk ere bai, izugarria. Zaskel, ze pasada, mesedez? Hemen, Espainia gaztean, goian bego, zuei musika onena jartzen! Bai, Zaskel taldea, berehala ikusiko duzue. Oian bega, goian bego baitzen ari ziren une horretan, hoiek dira Zaskel taldea, baina nola da posible? Euskal Red Hot Chili Peppers, badezoazte, hola, besterik gabe? Hau, iragarrita? Eizu, aski da, altxatzeko ordua da. Hautsi, lege zarra, hemen da, estatu kolpea. Hautsiz, lege zarra hemen da, estatu kolpea, altxa, bai, eta bazoazte? Hau esan, jende altxarazi, eta jata, Juan, gainera olako agiri batekin, baina hau zer da, lotxarik ez daukazuek, bai ez daukazuela lotxarik. Eizu, nahiko da, altxatzeko ordua da. Hautsi, lege zarra, hemen da, estatu kolpea. Eta agiria? Agiria zein da? Zaskelek euskal pop erradikalaren aintzindariak bere ibilbidearen bukaeraren berri eman nahi dio Euskal Herriari. Taldearen ziklo historikoa eta funtzioa amaitutzat ematen dugu. Erabaki honen ondorioz, Zaskelek bere egitura guztiak erabat desegin ditu. Zaskelek bere ekinbide musikala bukatutzat jo du. Ez da berriro euskal musika eszena iraultzen duen eragile bat izango. Zaskeleko musikari izandakoek beste eremu batzuetan jarraituko dute norberak egokien iristen dion euskal musika eragileetan. Trikitrompeten atzaparretan itota euskal musika albidean... Zeinen atzaparretan? Trikizer? Regetal? Benetan, gauza bat esango izu, ni benetan triste nago, Zaskelek bapatean alako freskura bat dauka musika estilo ezberdinei heltzeko eta alako, ez dakit, freskura eta letra hauek lege zarraren entzun duzue? Nik gomendatzen dizuet, berriz ere entzuteko gozen. Zaskel pixka bat gehiago berreskuratzera, sikiera sare sozialetan betiko geratuko delako. Ozen garaia, goian bego gure esataria, jada ez dugu gehiago entzuko irrati formula burugarbiketa. Hartu ditugu kaleak, lurrera bota, zutabeak, mendean ditugu, zuen egoitzak gureak dira komunikabideak, itxiak mugak, zutan kaleak, gaueko sirenen kera beia, harri sendoen paretatzean, entzun ditzakegu zuen otoitzak, belarriak itxita lerrotuta, kultura merkatariak, formaren hotza dute bizkarrean zuen aroa amaitu da. Eizu, aski da, altxatzeko ordua da. Altxatzeko ordua da. Neri gehien aipatu dizuet gustatzen zaidala legezarraren gai hori, legezarra mundu mailan, Euskal Herrian, etxean, lanean, jangoikoa eta legezarra zeinen esku gongote da. Bueno, kinila bat egin dezakegu, kinila bat? Zuei ez eizu iruditzen legezarra inoiz baino indartsuago dagoela eta hegemonikoa den oro izan atomoetan ala bestela nahiko, ez? Logika berean mantentzen ari dela, edo behintzat forma hartzen, ni estatu batuetakoarekin beldurtu naiz, mapa egiterako orduan, eriotza zigorra edo biziosorako zigorra indarrean daukaten toki horietan guztietan debekatuko dutela
haurdunaldiak etetea, zegozan, ez? Gauza batzoi begira bizitzaren defendatzaile sutsu eta abortatzeko beharra duten emakume beltz behartsuak akatzeko inolako arazorik ez daukate. Zorionez, Estatu Batuetan ez dago bakarrik horrelako jendea. Hori, bera, ezartzea, abortuaren eskubidea ezartzea lortu zutenak ere badaude. Baina ez daude supremoan momentu honetan. Ez daude supremoan momentu honetan. Baina borrokatu, ez dut uste, hainbeste egingo dugun atzera, ez? Gertatzen dena da, alakoetan esaten da, ez? Jurisprudentzia orokorra ezartzen denean, estatuek izango dutela azken batean azken hitza, ez da? Zein dagoen agintean arek aginduko du. Bueno, Kalifornian, Schwarzeneggerrekin hain gaizkiri zira bizi. Terminator. Bueno, nahiko adierazpen neutralak egin ditu. Errusiak planto egin duen honetan eta marihuanaren gaiari lotuta, pentsa, hauteskundeetan pornografia industriako aktoreek eginako eskakizun bat ere erreferendumera eraman zuten, besteak beste, preservatiboa legez erabili ala ez. Zazkeli buruzari ginen izketan... Schwarzenegger forever, Ibaien buruzari ginen izketan, segituko dugu entzun dezagun Zazkel pixka bat zeia daizue. Goazen balioan jartzera, ze agur esaten dionari ere, tokia gorde bartzaio, datozenei tokia usteko, eta oroimen hori, gordail hori, behar bezala, zaintzeko. Altxatzeko ordua da! Zuek zarete kontrakulturaren establishmenta, ekintza ere ororen monopolioa! Deiam taldeak zioen bezala, the public wants what the public gets. Ta zuk ez zuez txintik egingo, konforte ere boren baitan itola. Zure buruko mermelada bat gaueko irautzaren ajea, abestik askarroiei eman sua! Uzi ospoa eta jantzuk indajea, zatoz gurekin gitarra alboan. Begikutuaren xedea gogoan! Nik uste dute arrazoi zehatza ikertu, bilatu, garatu horretan, akaso onjarbin egon daiteke hor arazoren bat, miren ez da hijoa zure aurka. Zu jaizkibelgoa zerta. Durakoko azoka, farlopa eta bilua, hemen gepeka eta Zazkelan bera zuen dirua. Bombak, fusilta, aizkorak, goba, bita, amonala, angulak eta lanpernak izango da kolosala. Nazkatuta gaude egoerarekin, kultura indar, aspaldi gainera, betiko taldeak nahi guztietan, ados ez bazaude, atera zaitez gorrika, zure patuaren kolorea, gure lauzazpiaren beltza klika. Espainik gaztean egin zaitez ertzain, hashtag modernoak kokaina zantxan, ETV-ko reality showan. Ez dut nik esan. Hori gorpuzkinsekoak esan dute Zazkelen bideoklipa okupatuz. Ze pasa da, azkenean Zazkelek agurre esan digula, eta ez dakit gorpuzkintzekoak ere, bueno, hainbat ataletan ez dakit estizioak, ez dakit, bueno, hori ikertzen segituko dugu. Hala eta guztiz ere, konturatzezate gai ordenean, Durangoko azokako abilutik, kokaina saltxan, ertzaintza ezakizer, beste herringo batzuekin ere, gauza asko esan daitezkela esan dezakegu. Portetazo hemendik, kabora! Goia bego, goia bego. Goia bego, goia bego. Obezia, obera. Aiztura! Altxatzeko ordua da! Altxien ezarra! Kantatuzekin! Hemen da, ez da postea! Artu ditukareak! Zuenaroa amaitu da! Aiztura! Altxien ezarra kantatu gurekin! Lotxagabe, esan ozen, aro berriari ateak gurekin! Esan ozen, askira! Altxien ezarra kantatu gurekin! Lotxagabe, esan ozen, aro berriari ateak gurekin! Esan ozen. Eta azkar, galdera azkar bat, sorpresa azkar.
Miren, abilua zer da? Jaizkio eta ondarribin. Abilua da, abiadura. Ondorrieran, baina hauen beste erabilera bat ematen diote. Beste adierazle sinonimo batzuk entzun ditut. Tira, Ekil doktorearen atala azkar-azkarre abiluari esker abiada batean bukatuko egun honetan, azken bideozatitxo bat Zazkelekin, baina Zazkelek badu beste lotura bat orain txerakutsiko dizudana. Eta esan dizuet, Zazkelekin lotuta zer. Gauza da, kolektibo izaera hauek berriz ere modan jartzen ari diren honetan, gorpuzkinsekoak ikusi ditugu Zazkelekin batera, baina bada beste talde bat, aizue, Bizkaia maite, Aizkorak Zorroztu. Hau bai nahasketa, eta hasteko eta behin konfinatuta, gogoratzen zate, konfinatuta, etxean preso ondu ginen garai hartaz, sormenak hasiera batean behintzat halako olatu hartu zuen eta gero aparretan ito ginen. Zandu eta ikusi arte, ikusi arte. Musu Molotov, Aizkorak Zorroztu, eta esango zu, eta hori zeintzu dira, beraien lagun batzuk. Eta hasi ikertzen sareetan oraindik ere gauza interesgarriagoak aurkituko dituzuela. Bukatzeko, Aizkorak Zorroztu. Baina orain bideoklip deskonfinatu bat, eta zehazki esango dizuet zein den izena. Like artifizialak ikusi duzuek, egurra partitzen dute. Doinu atsegin, funkero, eta urteetan oso gogoko izan ditugun 80. hamarkadako musika ezberdinen eraginpean hauxe gaurkoz Ekil doktorearen.
munduko hegaztirik handienak dira. Ezkutatzeko burua lurrazpian sartzen dutela pentsatzen da. Euskal ekimen guztia bezala zerbait egin nahietik edo ekintzara pasatu nahietik sortu genuen. Eta nahi genuen pizkat gure belaunaldiari edo guri geuri ahotsa eman, zerbait aportatu, zabaldu, zeren gainera nahi genuen zerbait experimentala egin, baina humoretxo ere bai, oso mamarratxoa. Nahi genuen egin batez ere plataforma bat pototatik irtetzen zitzeguna egiteko. Nik beti esaten dut gustatzen zaidala ukitza proiektu prekario bat, eta hau da nirea, formol. Eta hor jarriko dut indarra, eta hor jarriko dut energia, eta hortan sinisten dut. Eta gero daude beste lan batzuk, ezin zara bizi ez da ere sistema honetan 7 proiektu prekariorekin. Baina, bat eukiko badut, gustatzen zait hor jartzea hor indarra, eta benetan izatea geurea. Guk egiten nahi dugu egiteko. Euskal kulturaren osasuna herritik oso bizirik ikusten dut. Uste dut bagarela herri bat oso... antolatuko dugu la movida, ez? Eta hori guaia da. Gero, iruditzen zait sistemak ez duela oso ondo funtzionatzen. Ostra, bildu zait gurekin. Nola den gure bizitza. Zer den itinerantzia movida hori, zenbat denbora gardudan txiringo bat montatzeko, antzeslan bat sortzeko, eta gero zenbat egon naiteken biran, ez dakit. Uste dut, oraindik gizartean ez jakina dela hori eta ez dutela ondo antolatzen. Eta, of course, ez dute ondo antolatzen, intencionada, porque tontos es día, o sea, les vendrá bien. Lo que sea, punto, ya está, dirua. Arauok ez dira sartzen. Nik lagundu nien piskatori antolatzen, eta nire jakintza estenikotik zuzendu nien beraien movida, baina hori da zoragarriena dela, beraien movida da, beraien jakintza da, beraien talentua dela izugarria, super ausartak dira, egurra banatzera datoz, transgresori izan nahi dute gauza, dituzte superargi gugoaz bizitzatik barkamen askatzen eta datoz zago, eta liatzen dute bat, eta dituzte 20 urte baino gutxiago, akizu, zogarria dira. Eta pasada bat, eta nola ez nuen proiektu hori zuzenduko, 3 Goiera eta Marika bat, por supuesto, osea, encantada. Ikuskizun badaukagu izan ere, gola sartu digute Amerikar Estatu Batutan abortuaren aurkakoek, errepublikarrek, ultrakatolikoek, ultraeskuindarrek, fastistak, alegia, gola sartu digute eta agian abortua debekatzera doazela. Kieto, kuidau. Zer esaten duzu? Badirudiela batzuetan egonkortuta dauden eskubide batzuek ditugula eta honek erakusten duela ez. Horregatik da oso garrantzitsua zein jartzen den, erabaki guneetan eta horrela. Eta Estatu Batuetan denak begira geunden bitartean Trumpek egiten zituen txorakeriak eta horrela, Trumpek jarri zituen eskuin muturreko epaileak auzitegi gorenean eta arrisku bizian dago hamarkadak indarrean daramazkin eskubide batek, ez? Horregatik, gauza batzuen aurrean ezin da atzera pausorik eman. Gainera beti esaten da, ez da, badirudi lege bat eta hainbeste hamarkada ditunak, honek ez dauka atzera pausorik, ez da, hau egonkortua dago, ezin da horrelako oinarrizko eskubidea atzera bota, bai. Eta gainera bitartean Estatu Batuetan, hainbat estatuetan, estaturik atzerako hienetan eta horrela nonbait egondu dira, horrela legeak ez dutenak erabat hausten konstituzionala den eskubide hori, baina bai asko zaildu eta oztopatzen duena eskubide horren egikaritzea. Orduan, kontu handia eduki behar dugu. Ematen du justizia neutrala eta dala, eta ez justizia, inoiz ez da neutrala justizia, aplikatzen dute oso ideologizatutako pertsonek. Oso arriskutsua da. Justizia beti irudikatzen dugu itxu, eta justizia aplikatzen dutenak ez daude itxu. Behar bada bai, behar bada bere sineskerian itxututa, baina oso arriskutsua da, ez zenbaten eskutan ustea gauza batzuek. Beraien argudiotan itxututa gainera ikusita Latinoamerikan zenbat herrialde dauden orain abortuaren eskubidea aurrera atera dutenean behingoz eta hauek atzera bide horretan. Maialen Ferrerasek azalduko ditu asko zebeto.
atzera pausoak botatzen ari gara. 1973 lortutako eskuaila bat da, bat zen. Eta hau gertatzen bada, Mexiko bezala pasauko da, ez? Egongo dela, estatu batzuk non abortua librea izango dan, eta beste batzuk non abortua klandestinoak izan behar dira. Zezke, abortua libre ez izatea, ez da esaten, ez da zela egon bihar abortuak. Hori borrokatu behar dutenak, ez? Eta hainbat politiko, zuk esan duzu moduan, kristonesko atzera pausoa da, ezin da bermatu, ez? Bakoitzaren askatasun pribatu moduan. Hau oso garrantzitsua da, niretzako, eta emakume guztientzako. Jendea oso eskatuta dago. Zelan da posible gaur egun dana digitalizatuta egonda, IP bat ez lortzea eta nondik nora joan dan informazioa eta nondik nora sartzea politikariak izango balira, pan, sortzi agertzen badira, hildak, gizarte ortengo litzateke, hemen zeu gertatzen ari da, baina, maritxuak dira. Orduan, igartzen da zera gure islaga, gizartearen islaga. Ceme, por supuesto. Gracias. ¿Qué espera el señor Rufián de esta comisión? Nada. Nada de nada. Nada de nada. Nada de luz. Es que no se puede decir nada. Entonces no espero nada. Aunque dentro sí pueden decir. Sí, pero es absurdo. Bueno, yo creo que todos y todas de los que están ustedes aquí estarán de acuerdo conmigo que es absurdo ir a una comisión sin cámaras en la que además después no se puede decir nada de lo que ha pasado dentro. En principio no tenemos depositadas grandes esperanzas en esta comisión, que es secreta, todo lo que se diga allí sigue siendo secreto, con lo cual la virtualidad y la utilidad de este tipo de comisiones pues está por ver. Es la primera vez que vamos, iremos, escucharemos lo que nos dicen y en función de eso valoraremos la situación, pero... Que preguntaban, que me siento particularmente orgullosa de los 3.000 hombres y mujeres del Centro Nacional de Inteligencia, que este año celebra su 20 aniversario y que han pagado también con sus propias vidas el riesgo y el trabajo de defender nuestra paz, nuestra libertad y nuestra seguridad. Y por eso, cuando es necesario y se cometen hechos delictivos, siempre este Gobierno, y yo la primera por convicción y por profesión también, vamos a acudir a los tribunales de justicia. Nunca hay nada que ocultar. Esto no es una cuestión de primero de derecho, es una cuestión de primero de ciudadanía. Cuando alguien tiene conocimiento de un hecho delictivo, no debe callarlo ni guardarlo. Sare bakoitzak badu bere pribatasuna kudeatzeko modua, baina karo guk erabakiko dugu nola hori kudeatu edo zer den guretzako pribatasuna ukitzea espazio horietan, ez? Eta gogoratzen badugu dela urte asko, interneta ez genuenean sakelekoetan ere segun bilera bat egiterako orduan edo dana dela mugikorrak kanpoan izten ziren ere, ez? Orduan, justo gaur egon naz begiratzen eta oin zeneik egin duen bileran justo azkenengo albistea horre begiratzen egon naz, mugikorrak gaur kanpoan utzi dituztela esan dute. Eta noiz egiten dute hori? Baskotan, ez? Ezagutze ditugun gauzak entzuten ditugu berriro eta astu egiten ditugu datuak, ez? Nik errekuperatu nahi izan ditut datu batzuk, ez? Lasa eta Zabala hiltzeagatik kondenatuak izan zirenak, esate baterako Galindo, generala,
ezarri zitzaion zigorra izan zen 75 urtekoa. Eta bete zituen 4 urte. Gal ekintzengatik 27 hildako, ez ditugu ahaztu inoiz, 28 hildako, kondenatu izan zirenak, horien artean esate baterako Jose Barrenuego eta Rafael Bera, biak 10 urtera kondenatu ziren eta atera ziren kartzelatik 3 hilabetera. 10 urterako ere kondenatu ziren Miguel Plantxuelo eta Julián San Cristóbal eta atera ziren 10 ordutara, ez zuten egin ez da, egun bakarra ere. Ricardo García Gamborenea beste 10 urterako, oza, 7 urterako kondenatu zuten eta 10 ordu egozen kartzelan, ez da egun bat ere. Eta ni gogoratzen nuen Arkaitz Behion, gaztetxo bat, kartzelan 13 urte egon zen autobus bat erretzeagatik. Autobus bat erretzeagatik, ez 2 pertsona torturatu, hil eta kare bizian lurperatzeagatik. Autobus bat erretzeagatik, 13 urte egon zen kartzelan. Eta 3 hilabete falta zitzizkiola ateratzeko, hil egin zen kartzelan etxetik 1000 kilometrotara. Hau da, batzutan astakeria horiek eta gogoratu behar ditugu noizean behin eta ikusteko injustiziaren tamaina, ez? Hau da, nola da posible, hain zuzen ere kare bizien hildako horiek torturatu eta gero, ez da demostratu etakideak zirenik, ez dago inolako ebazpenik, bai dago ebazpena beraien hiltzailen gainean, eta kartzelatik pasatu ziren bizitan, eta hauei ukatu egiten zaie biktimizatea esaten dutelako etakideak zirela. Non dago frogatuta hori? Non dago errugabetasunaren printzipioa? Hain larria da, eta hain ohituta gaudea gauza hauekin, batzutan ahaztu egiten ditugula, baina ezin da ahaztu. Ze nolako kutsadura dagoen edo ze nolako infekzioa dagoen Audientzia Nazionalean eta Espainiako sistema judizial osoa.